I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. You say black, I say white. You say bar, I say bite. You say shark, I say him. And Jaws was never my scene, and I don't like Star Wars. You say Rose, I say Royce. You say God, give me a choice. Say Lord, I say Christ. I don't believe in Peter Pan, Frankenstein, or Superman. All I wanna do is bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride my bicycle. Races are coming your way, so forget all your duties. Oh yeah. Rock bottom girls, they'll be riding today, so look out for those beauties. Oh yeah. On your marks, get set, go. Bueno, arratsaldeon entzuleok, arratsaldeon grupetozaleok, igande arratsaldeontan zuekin gara berriz ere, bazkalosteko siesta ordu hau edo kafe ordu hau zuekin pasatzeko asmotan, gaurkoan berriz ere hemen dugu, fideltasunez, beti bezala Mikel, arratsaldeon Mikel. Arratsaldeon Ander, baina gaur fokoa ez da nere ganeongo, ez da zure gande. Gaur fokoak gure gonbidatu berri eta berezi honen gainean jarrita egongo dira gaurkoan. Batzuk hirurako Indurain esaten diote, hirurako Xabier Usabiaga ere bai, baina guk Misterra deitzen diogu, ezta? Arratsaldeon, Mister. Bai, arratsaldeon Ander eta Mikel, eskerrik asko ateak irekitzeagatik eta gogoarekin txirrindularitzako denboraldiari hasiera eta bukaera ona emateko. Esan bezala, Misterra zikilismoan jakingo duzuen bezala aditua da, berak goiti bera kontrolatzen ditu bi gurpileko kirolaren gaineko zurrumurruak, txirrindulariak, taldeak, gora berak, eta beraz gaurko saio hau osatzeko nor hauerik gure Misterra baino. Mikel, gaurkoan esandakoa, protagonismoa berari utzi beharko diogu. Guk isilik egon beharko dugu, arraroa badirudi ere. Bai, gaur ala toka zaigu, tropelako sailkapenak erakutsi duen bezala, naizta horrek ez dio gezurrik aurre hartu, bukaeran Misterrak tropela irazen bukatu du, eta sendo eta harrokeriari gabe. Bai, sendo, bukaeran nagusitasun handia erakutsi du, baina, azkenerako behiratzen badezu, zeguk entzulei aipatzearen pixkat, indeu, buelta hunditan azkenak atzezanak 5 euro jarri berri izate zituen, azken aurrenak 3 euro, eta bigarren atzezanak 2 euro. Eta gero, aurrena gatzen zenak etzun diruri jarri behar. Eta berdin ite genuen, klasikekin eta astebeteko itzuliekin. Diru gutxixo jarriz, baina eskala hori mantenduz. Eta hasiera baten naiztanik aurre hartuta izan, bastante gatik gainera, ala ere gero Misterrak buelta eman dio, eta azkenengo bi itzulia handitan, bai Girunda baiturren, erakutsi du, gainetik ondala, gure gainetik ondala denboraldi guztin zehar, eta orduan gaur, nire hitza jan beharko eta beha utzi beharko dut. Esan genezake nolabait guk hainbeste negoziota zitzaien eta hainbeste lan egin ostean Misterrak tropelaren bitartez gure poltsak ustu dituela? Bai, karo, honek... Kobratuko dik, Jakiteaz gain, honek ere negozioetan ere badu bere esperientzia eta muturra sartuta du negozioetan ere, eta orduan... Tipo kompletoa, Bai, polivalentea eta ez da erresa honen aurkeitea. Aurten, nik uste bere debilidade pixkateak uste nahi dela biduen gerrean. Naiz eta lehen gaurtean... Indartxo ikusi genuen, bai? Aurten ez dakit. Aurten txirrindularitzan zentratu naiz gehiago. Bai. Pixkat One Season Wonder iruditzen zait izan zala, Rookie urte hori, ez? Demoraldi bat ondo egin, Valverdek eta puntu asko eman ziren, baina Fede Valverde hain naiz futbolekoa. Bai. Ez konfunditu zikilistarekin.
Alejandro Handiarekin. Aurten etzai horren ondo atera eta hortxe dabil Bueno, laugarren baina... postuan ez dakit. Bueno, baina, Mikel, tropelena ere lehenengo hasi zinen, eta ez zen lehenengo bukatu, ea nola bukatzen den denbora. Bueno. Bien gerret. Bero dator mistera, Mikel. Desafiante misterra. Desapilua bazeok ere. Baina bakizu, garantzitsuna esate dute base hon bat egitea izaten dela, mister. Eta, Bai. bueno, ni ja, biduen gerrean, plantillaren balorea uneko 80.000.000ko balorearekin, ondo zimentatutako base. Horretan dudik ez, baina ikusiko dugu. Bueno, ikusiko. Gandorrak pixka bat arrotu ostean, gaira itzuliko gara, eta pixka bat misterraren aurkezpena egin ondoren, txirrindularitza denboraldiari hasiera eman zion Paris-Nizak, eta gero izan genituen, hori egun bateko eta astebeteko lasterketak, Milan-San Remo, Lombardia, Criterium Dauphiné, Tirreno eta abar, turraren aurretik. Nik uste hauek denak batera aztertzeko moduan izango ginakela, eta gero ja buelta handietara etorri. Denboraldi hasiera hortan, mister, ze txirrindulari azpimarratuko zenituzke, zein ikusi zenituen oso goran, edo... Renko. Edo beto esan da... Nik lehenik eta behin esango nuken izena Wout van Aert izango litzateke. Ze erakutsi zuen indarra edozein tokitan, izugarri izan zen. Nik enuen ezertarako espero. Ezertarako. Zuk uste, Van Aert, nik Renko esango nuke, Baina esan nahi dut, esan dituen karreretan ez, Estrade Bianche, Milano San Remo eta horretakoetan, nik egia esan, enuen uste horrelako, ez dakit, abiletzea izango zuenik, horrelako karrera berdinak dira ez, egun bateko lasterketa, baina oso desberdinak. Bai, hori da, eta orduan, eta gero baina ikusita, turren egindako gautza guztiak eta bar. Bai, Van Aert sorpresa izan da, agian Evenepoelek lehen urtean ere utzi zituen, hori, esperantza edo nivel hau emateko Evenepoelekin pista batzuk, espektatiba hori bazegoen, baina Van Aertekin iruditzen zaizue baiet? Nik uste Van Aertek lehenagotik gehiago erakutsi zula. Baina Van Aertek zalantzak sortzen zituen, lesio luzea izan zuen, kosta egin zitzaion bueltatzea, eta nik uste aurten behintzat, Evenepoelen pare behintzat jarriko nuke. Bai. Ze adibidez, ikusita adibidez Dumoulin berak ere izugarrizko lesioa dukizuela eta nola egon den aurten, eta Van Aert berriz lesio, berdina ez, baina antzekoarekin nola ibili den, ez dakit nik. Bai, Van Aerten urtea harrigarria, lehen urten Van der Poel berak egin zuen urtearen pare, edo gorago, eta bai, denboraldi hasiera hortan behintzat, gero turrean ja zer esanik ez, baina bi zen nagusi bezala hori jarriko nituzkenik ere, Evenepoel eta Van Aert. Van Aert, bai. Van der Poel aipatzen zenula, ze iritzi ez eguen Van der Poeletaz? Zene iritzi ez da eit? Jetxidek hori ere. Karala galeria, bai, gauza politi asko indituela, denetan ibilizan da oso. One Year Wonder, hau ere? Nik enuke hoi konsideratuko, ziklokrosan lehengo temporada pixka jarraitu nuen da nagusi zen, baina ikaragarria zen ze aldea zegoen besten gandik, eta mendiko biziketan ere oso ondo ibiltzen da. Eta gero horrez gain, nik ikusi nahiko nuke Van der Poel denboraldi oso bat karreterara konzentratuta bakarrik. Bai, nahi zait iruditzen Van der Poel denik hauek bezain txirrindulari ona, Renko eta Van Aert bezain txirrindulari ona. Ikusi nahiko nuke, talde oso bat berarentzako lanean, ze azkenan Alpecin Fenix, bea eta berean aia eta bestik ez dauka. Ez, baina Van Aertek ere, Van der Poelek ere, esprinetako eta oso ordek handian eta batan erakutsi izan du, baina horrez aparte ez du, karetera mentzat ez du zer erakutsi. Lehengo urteko Britainiako turrean pixkat erakutsi zen, baina... Eta urtean Big Bang turrean, 80 kilometro faltan erasoa eta iritsi. Bai, baina Big Bang turrean, eta oin... Iruditzen zaizkite, baina... Mr. Big Bang turra ez dik inork ikusten, ni. Ni bai horre. Kontua Big Bang turren zeuden kontrariak ere ez zirela...
Klasiko manuak. Eta ez dakit. Alde hortatik, nik bai ikusten dut Van der Poel, hauen mailan jarriko nukenik. Egia dena, agian, eske, Van Aertek aurten bultan, turrean eman duen mailara iristeko, agian ez nuke ikusiko, ze ikaragarria izan da. Van der Poelek ez du sekula igoko mendia, Van Aertek igotzen duen bezala, hori argi. Baina Van der Poelek ere, hori ziklokroseko repetxotan, ordeka ez den etapatan ere erakutsi du, eta ikusten dut izen handi bat bezala, aurtengo urtea ez du izan, lehengo urtea bezain loriatxua, baina bai ikusten dutela, hauen pare, 3 gazte dira, ez dakigu noraino iritsiko diren, batzuk bat besteen gainetik izan daiteke etorkizunan, baina gaur egun ez behintzat 3ak podiumean parez pare jarriko nituzke. Gutxienez esan behar dela placer bat, aukera eukitzea 3 hauek korritzen ikusteko, eta elkarren artean ere borrokatzen ikusteko ere, bai, ez? Nik uste. Bai. Hoi bai, eta etapa batzu daude, 3en artean lehiatu daitezkena, bueno. Hori da, bai. Igual Renkok, ez dakit, Amstel Gold Race bat. Renko ere klasiketan eta erne. Baina Amstel Gold batean nik ez dut ikusten Renko bera. Nik enuke oso altu esango, Baina... Donostiako klasikoan eginda gero, atzera ditu... Olako egin daitezke, olako egin ditzake, baina gero batea iritsi ezkero, eta azken aldin Amstelen batea iristen nahi dira, eta esprinen ez dauka zer egiteko. Batez ere Van der Poelen kontra. Eta Van Aert eserita nola esprintatzen duen ikusetan. Renko nik ikusten dut, 3an artean agian 3 asteko itzuletara hobetona moldatu daitekena, pixuz tamainaz txikiena bera, mendatetan ere ondona bera moldatu daiteke nik uste, ja penditza handietan Van Aerten 75 kiloak ere notatuko direlako, eta alde hortatik bai ikusten dut, honek 3 asteko lasterketetara tira dezakela, eta beste biak berriz, aste bete edo egun bakarreko karrera horietara. Bai. Aurten horretarako ari zen, Bai. Prestatzen. Bai. Hartu zuen epela, gajoak. Bai. Zentzu horretan, zer iruz ezaizue Van Aerte guain zen gola, segikola kontzentratuta egun bateko lasterketetan eta ala ikusita nola igotzen duen dazkan kilok kontuen eukita hasiko dela begiratzen agian alduela borrokatu huelta handi batengatik edo Nikoi aurra burutik pasatzen. Nik ustetu hain bere gaztetasuna eta bere muskulatura eta azkenen txispa hori, gaztetan izaten den txispa hori horri etekin atera nahiko diola, eta bere listan beltzez jarrita dauzkeen karrerak irabazi nahiko ditula, ze oraindik klasika bat du falta zaizki irabazteko, naiz eta urten asko eraman dituen, baina monumentu guztian lortzea igual izan daiteke buelta handi bat prestatu aurretiko, helburutako bat izan daiteke. Astebeteko bueltatan ere oraindik ez dugu ikusi, esan nahi zut, ez dula irabazi ez Paris-Nizarik eta horrelakorik, eta igual behar horietarik hasiko litzateke, eta hor demostratu ezkero, gero, buelta hundiren batera, beste asmo batzuekin joan, baina orain, Jumbo Visman dauden oiar guztiekin... Bere rola nahiko garbia, ez? Zer? Bere rola hori Jumbo barruan mentzat nahiko garbia, egun bateko lasterketak lehiatu, eta bestetan lanera. Bai. Ez eske, hori esaten duz, Saganekin ere bere garaien egontzan, dilema hori, Saganek garbi zeukan, zen nahi zunin, baina, ze azkenen, jendeak esaten duna, ze jende asko hasia esaten aurten, agian igual Van Aertek mendin zehoze hobetu ezkero, igual turra irabazteko hautagaia dela, ez dakizte. Bai, ez dakit, jendeak... Berari ere burua berotu. Nik uste dut tendentzia badagoela, ez? Urte ona edo turron bat egin ostean, honen sabaia ez dugu ikusten nun egon daiteken, eta turra lehiatzera ere iritsi daitekela pentsatu, baina nik uste Mikelek askotan esan duen bezala, 75 kilorekin gaur egun turra irabaztea dauden aldapatzarrekin, eta ikusita hori mendatean erabakitzen dela ia dena, kronoak nahiko pixu galdu duelako,
ni behintzat oso zaila ikusten dut Banaer Tour bat lehiatzen ikustea. Lehiatzen agian bai, baino kandidatu bezala edo irabazle bezala ez. Gaur garko ezinezkoa. Ezinezkoa. Bai, nik inongo momentuan ez esaten irabaziko unik, baizik eta ez da hasiko pentsatzen, igual entrenamendu aldatuta eta abar, behai burun ezaion hasiko, pues, behai bere burua jaten pentsatuz, igual turra aldet konpetitu edo. Nik egia esan ez dakit entrenamenduak aldatuta zenbateraino alda liteken txirrindulari mota, baino ez dakit, zaila iruditzen zait hori. Horrelako txirrindulari bat, eskalatzaile baten gixako txirrindulari bihurtzea. Ez dakit, zaila behintzat. Bueno, bere doaiak erakutsi ditu, eskaladako doaiak horregatik erakutsi ditu. Kontua orain... Pixu horrekin gaina. Pixu hor... Bai, baina... Hori ja pixu hori asko geistea kostako zaio. Bai. Hori urten poderioz lortzen da. Muskulatura hori ezin daiteke galdu hola eta hola. Hoi, Valverde bat ikuste dugu orain oso ondo finduta hola eta bai, noski edadearekin hau ere fintzen joango da, baina oraindik behintzat ez zait iruditzen 70 kilotik jetxi daitekenik. Eta 70 ez jesten nahiko lan izango du. Eta gorpuzkera ere azkenen hori, gauza berezkoa dugu denok, eta nik uste ezinezkoa da Banaert bat, Hugh Carthy baten gorpuzkeran sartzea. Nahi duzun guztia entrenatuko du, baino ez dakit. Alde hortatik beste estiloko txirrindulari bat bezala ikusten dut orain, eta etorkizunean ere bai. Nik espero baietz, hola segitzea, ni nahiagoko nuke. Baina... Bai, nik bai. Esan lehenengo txirrindulari ez da azkena izango. Ez. Aldatzen bere... Bueno, mister, ikusita ze precedente ondian azkenengo pare bat urte hauetan, eta, klasiketatik pasadienak, buelta hondik lehiatu alizatera, ez zaio oso ondo atera. Ze ikusi ezakeu, Valverde, pixkat, ja, lies baston lies, eta hori ja ez zitu irabazten deno. Beste estiloko txirrindularia, horrekin duna ja, ez detuzte inorrekin gaunik, baina bueno. Ez, Valverde naia, Valverde demostratu beharreko año. Orain 2 urte Enric Mas tope ibili zen buelta horretan ere, esatezan, Valverde oso fina dago, eta zergatik ez, buelta hondiren bat orain, eta 2019ko turrera ere oso fina iritsi zen, eta esaten zen, sailkapen orokorrerako dongo dekau, eta azkenen ez. Hau klasiko manoa da, eta mendia ere ondo aguantatzen du, eta hor beti topa amarrean izan, tokatu daiteke, topa amarreko gizona. Buelta irabazita dauka, Bai, buelta bat irabazita dauka, bai. Eta kobok ere, bai. Baina kobo dopatut ere, bai. Eta Chris Horner berak ere, bai. Chris Hornerek, bai. Eta... Hamburguesa janez. Izen handiak. Eta gero beste kasua antzekoa, Alaphilippena. Txiripaz edo ez dakit nik nola esan. Alaphilippei nire ustez, Alaphilippek inoiz ez duin bere prestaketa aldatu turra irabazteko asmoakin. Ez iritzen. Nik esango nuke ez. Prestaketa ez dakit, korritzeko modua bai, garbi. Bai, hori bai. Korritzeko modua bai, turran izan zituen irabazteko etapak eta ez zituen irabazi sailkapen orokorra nahizelako. Bai, baina adibidez aurtengo turrean sailkapen nagusira era bat egongo balitz, ez zuen erasotuko irabazi zuen etapan. Bai, baina eske ja... Aurten behar aurten ez du lortu 2019ko forma hori, eta turra hasi aurretik ere honek jakingo zen etzegoela hau. Eske nik uste bere objetiboa aurten, nik uste, mundiala zala. Bai, baliteke. Fetxaz aldatuta eta azkeneko karrera ez izateakin zen normalen azkena izatea. Eta nik uste behai ondetorri zei hori. Bai, nik beak lehiatu dituen karrera bentan behintzat sekulako maia erakutsi dut, eta nik aurten Alaphilippekin asko gozatuen. Eta txalotu iten dut bere jarrera, eta... Nei gehien agustan zaiten txirren beretarikoa. Bai, ikusten da hori bakigu, erki asko. Frumirekin batea, Frumi orain gutxi gustatuko zaizu ez, mister? Bai, gutxi aipatzen da. Gustate zaite, Baki zer dan realidadea nola daun, baina,
indun guztiare hortxe dago. Ikusiko, urrungo urtean Israelen, ea, sorpresa positiboaren ematen digun, gu frumizalea gara hemen. Ni penalatzarekin gatu, nahi, zeleno, bakizu, bueno, batxier garai horietan, eskaiek zuen tirania hori, eta azkenen denak gorrotatzen bukatu nuen, eta Ander, zuk ere, bai? Bai. Egia esan, zigun, eta frum pentsatzen nuen, arro bat, britaniko arro bat, arroputz bat zela. Hala uste genuen. Baina gero nik aurten justu bere liburu irakurri eta... Dokumentalen bat ere bazen, bere bizitzaren inguruan. Bai, dokumentalen ere, eta, bueno, ja frumen zale sutxu bilakatu naiz, eta justu gainera garaian, horrentxe iritzeo... Garaidik okerrena, Baina hori askotan gertatzen da, txirrindulari bat, eta ez bakarrik bizikletan, beste kiroletan ere, irabazten hasten denean baten bat beti ditu zaletuak eta kontrakoak ere, bai, asko, geroz eta gehiago. Bai, azkenean beti berdinak irabaztea ez baita gustatzen, ez? Hori da, bai. Justu bere aldera jartzen zanen galtzen hastea horrek, amorrazia ematen dit. Bai, kasualidadea, bai. Ze sufritu nuen... Bera konturatzea gati da hori. Urte luzez sufritu nuen, beti nazka ematen zidan, da irabazezen dena, eta... Gozatzeko garaian, atzean. Eta hori da. Eta gaina nola atzean geratu, pena ematen du gaixoak. Bai. Bueno, berak ere onartua du, aurten behintzat onartu du, hori, etzegoela bere mailan eta inolako arazorik ez, boteienak hartzera joan, lan zikina egin, taldekideen alde lan gogor egin, altzuen egin behintzat, eta ez dakit tipo naturala eta naturaltasunez hartu duena, errendimenduan izan duen jaitsiera, ez? Oso humila. Ea zenbat txirrindulari ikusten ditugun, lautur irabazi ostean boteienetara jaitsi eta taldetik tiraka berak bere maila asko mugatu zailako, taldetik tiraka ea zein ikusten egon. Valverde bintzat ez zeu ikusiko. Ez, eta Nairo ere ez. Eta ez dituzte lautur irabazi. Bai, nik Valverde erekin nahiko kritiko naiz azken aldian, ze... esaten da ez, Valverde ja dena irabazia du, zerua irabazia du, eta beti izango du turreko talderako tokia, eta hori dena, baina azkenen beti, ez dakit, iruditzen zait oso por libre ibiltzen dela beti, eta taldeak ere... Eta Valverde batek, Banaertek aurten egin duena turrean egin lezake, nik uste. Pare bat etapa begi artean hartu, eta bestetan lana egin, ez? Top 10ak ez dakit ze aportatzen nion. 40 urterekin, Movistar batean. Baina ez dakit, haizu. Gero gazteak nahiko ditu gazteak ondo ikuste, eta ea gazteak zemuz etortzen diren, hemen Soler, Enric Mas, eta ematen du baino oso ondo ematen dela Enric Masekin eta hori dena, baina gero lanerako garaian Valverdek ez du behatzi mugitu ere egiten da. Horragian ere kulpa taldearen izan diteke. Ez dakit, agian Valverde bera hori, taldearen gainetik bezala, por libre, ez dira ausartzen ezer eskatzera. Normala ere bada agian, eske Movistarrek dena zor dio Valverderi. Azken urtetan mentzat. Baina ja azken 2 urtetan asko jetxita. Bai, hori bai. Baina oroar taldeare bai, asko jetxita. Bai, baina barba bere jaitxiera gatik. Bai, talde guztiak berak kondizionatzen ditu, ze Valverde etortze bada, honek ezin du etorri, eta gaina Valverde nahiko postu garrantzitsua du taldean, da orduan, ez dakit, asko aldatzen da. Eta nik uset Galerdek, hortzarra lortu zuenetik, ja ez dela leno zena izatera iritsi, eta baina hori irabazita nik uste pixka lasaitu. Irabazita gero, ja esan zuela, ja inbeharreko guztiak egin ditut, eta guain tokatzen dela. Bai, nire ala irutzait, eta nik uste hor pixkat pausu bat eman behar zula alde batera, eta generazio gazteiri utzi, eta baina hortzarra gainean edukita ez da erresa ere pauso bat alde batera ematea, Ez, baina juntzaitezke ez dakit, zure 5. ez da izen baren Lies-Baston-Lies irabaztera.
baina, Bai, hortzara irabaztezu eta turrera lider bezala jutezea, eta gero hor dauzkezu Nairo eta Landa, eta azkenen bukatzen duzu, eske, ja bi hoiek elkarri mokoka. nahiko tontoak balin badira, eta behaien elkarri mokoka ibiltzen badira, gero, zu zaude, hor, ez dakit, 100 urte egitezula, eta zuk ere ez dezu ere ematen, azkenen gertatzen dana, eta Movistar dabil arrastaka buelta hondik guztietan. Guztietan giroan izan ezik. Movistar eta hitzeiten hasita, urrengo urtean agian Miguel Ángel López Movistarren egongo dela? Ja, bai, gainera, oain fitxatu dute Orantxe, jaetu naiz? Oain izena ere aztu zait, baina beste latinoamerikar bat fitxatu berri dute Movistarra. Azner bat, bai. Oida, eta... Hau ere fidatzeko izango da ez, Mikel? Guztiz fiablea. Ez daukat irigiarik ere. Latinoamerika errauek. Txirrindulari horrek historia polita daukaz, Espainiara etorri omen zen korritzera eta momentu batean ez dakiz zergatik konkretuki, baina etxerik gabe geratu zen eta Beñatin Txaustik etxean akogitu edo, harreran hartu zuen eta guain Movistarre fitxatu du, baina ia egon zen kalean etxerik gabe eta, bueno, agian bibentzia horiekin, ez dakit. Baina bibentzia horrekin igual. Baina... Bai, irabazten duenean historia polita kontantzeko, bai. Irabazten badu. Hori da. Eta nik uste hor Movistarrek mugimendua idalaitzen, baita asko Movistar enpresa bera Latinoamerikan sartu zenetik, marketing aldetik eta sekulako indarra izaten ariela, taldean... Tipat Nairo Quintana eta orain Nairo galduta. Hori da, zen Nairo ekarri zutenean, Kolombian Movistar ere jarri zuten, Movistar zerbitzua jarri zuten, eta horrek sekulako buma eman zion zen Nairoren taldea, eta denak Movistarrera joaten omen ziren. Kolombiar guztiak Movistarrekoak ziren gara. Eta orain Nairo juntzaiela, eta Movistarreko red guztia Latinoamerikatik pasata balin bago, nik uste hori amortizatu beharko dute. Atera nahiko hori da. Etekin ere atera beharko diete horri. Eta hortaz... Zer esan emango du, ze Miguel Ángel Lópezek bere garaian bueltan eginiko adierazpenak. Hori ere gira. Bai, hori ere hau bero hutsa. Bai. Etzai bat ere gustatzen Miguel Ángel López. Eta aurten ere izan ditu, ez dakit... Bai, eroriko bat izan zuen eta... Bai. Jo egin zion... Hori da, gaina gorak hasi joala erori zen. Hori da, bai. Gorak hasi joala zaleren batekin da. Hori da. Etzait itxurosa iritzen, etzait kaballero bat iritzen. Odol berokoa gure Miguel Ángel. Oso beroa irutzen zait, oso beroa, oso... Bai, eta... Bueno, latinoa, hauek odol berokoa dituk. Bai, baina, ez dakit. Latino hauek ere ez tia, zuk esaten duzun bezala ez tia oso fidagarrik 3 asteko buelta hauetan, da... Aurtengoan ere ikusi da hori. Lotxa galanta pasa zituen azkeneko krono horretan, Bai. 3. postutik 6. pasaz. Bai. Eta hori aipatuta... Bakar baten. Esan lehenengo itzulia handia turra izan genuela, bertan podiuma Pogačarrek, Roglicek eta Portek osatu zutela, 4. gure Mikel Landa izanik, esan bezala Miguel Ángel López 6. postuan geratu zen azkenean, krono hortan kalbarioa pasa ondoren, eta hortxe, Tadej Pogačar lehen postuan. Gutxik espero zuten postuan. Nik espero, Irabaztea bai? Nik ere, bai. Irabazle aina ez nuke esango, baino... Goran bai. Nik oso favorito ematen nuen. Nik Roglic eta Bernalen parean jartzen nuen hasieran. Zu Bernalekin fedea bazen nuen, mister, hasieran. Bai. Ta... Bernal oso... Pintxatu egin zuen, bai. Bernal ea errekuperatzen den, urrengo urterako, ez da gatera oso argi. Bueno, nik uste... Lesioatik izango zen, ni forma ere ez dakit. Nik irakurri dudanez... Bizkarrikoa esaten dute, ez? Xabier Artetxe bere prestatzaileak esan omen du lesio baten ondorioz oraintxe bertan daukala hanka bat luzeagoa bestea baino eta hori lantzen ari dira eta pedaleatzeako garaian problema handiak ematen ari zaizkiola horrek
eta hori konpontzen ari direla, uste dut. Mikel, ez aldiozu honi usain txarxamarra hartzen, aurreko urtean edabe gehitxo hartu eta aurten ordaintzen. Ai, nik ez da egite. Usain txarxamarra hartzen dira, bai. Gero beste askok prestaketa esan zuten, ez? 260 kilometroko entrenoak. Bai, hoi ere behar bai. Baina horrek atentzio asko ematen dit, nik uste... Eskai baten horrelako planifikazio txarrak normalean ez dira izaten da. Hoi baino gehiago igual izan daiteke lesioagatik. Baina nik uste, nik fedea badaukat, behin turra irabazi zuen txirrindulari batek maila hori berreskuratzeko aukera handiak ikusten dizkiot, nire ustez, hori turra irabazi zuenean, etzen horren ona, eta orain ere ez da horren txarra, ez txirrindulari bera da. Badakizu zer esatituen ere, lehenengo turra irabaztea zaila da, baina bigarren irabaztea oraindik eta zailagoa. Bai, begiak zure gainean daude, presioa, horrek ere noski buruan lan asko egingo zuen, baino ez dakit, nik uste aurtengo maila bentsat ez da bere maila, eta nik uste hori baino gorago ikusiko dugula. Irabazten berriz ere ez dakit, baino gorago... Aurten turrean mailaz kanpo Ineos guztia. Bai, egia esan bai. Bernal nolabait mailaz kanpo egote horren lidertzan, baino bai, talde guztia patxal xamar. Esan genezake Jumbok jan egin duela aurten. Bai, Ineosek, orokorren Ineosek urte beltza izan du, Bai, eskerrak salbatu duen. Eskerrak giroan salbatu duen, da etzen espero. Aurrenengo etapatan ondo, Filippo ganak irabazizelako, baina hori oso jakina zen. Niri urte hasieran esaten didazu Tao Ioieganek irabazten duela giroa, eta parra egiten, parra. Ja, bai. Giroa ere ala modukoa. Azkenengo etapa horretan, edo azken aurrenengo etapa horretan. Baina... hori ere bada... Ordura arte, Ineos ari zen, zeukanarekin salbatzen, da, orain arte behin inetzuen korritzeko estiloarekin, etapak irabaztera joan zen, eta ez genuen ikusten Ineoseko inor tiratzen eta bestelako horik, ez zeukan taldea, aurten ez du talderik izan. Hala ere... Bukaeran, Taorena eta suertea, ez da ze izan zen hor, baina azkenen eraman zuen da giro boro bilatera izan azkenean. Hori ere bada taldearen handitasunaren seinale bat, ez? Geraint Thomas etzegoen, Christopher Froome ere ez, Bernalek hori potxe egin zuen, eta hala ere giro bat, eta giroan zenbat etapa irabazi zituen. Zazpi bat, bai. Zazpi, Movistarrek nahiko luke urte txarra izan eta horren erdia irabazi? Movistarrek urte guztian 2 etapa bakarrik irabazi. Eta 2 solorrek. Bai. Pentsa. Bai, baina ez dakit, 3 etapa irabazi zituen giro hasi aurretik, hori ere esan bat. Bai, Filippo gana. 15 kilometroko erlojupeko horiek eta Filippo ganan maila ikusita, erakustaldia. Zerregiterik. Bai, hori garbia zan. Haudek zezena, hau. Baina beste garaipenak ere, naizta 7 garaipen bildu, ez dakitze. Kredibilia handia zutenik, azkenen Michelton etxera joan zen. Bai, giro deskafeinatua. Jumbo ere, bai. Etxera, Gaviria bera ere etxera joan zen. 2. koronavirusa atrasaz gainera. Baina, esaten da askotan ez, Nibalik ere 3 handiak horrela irabazi zituela, beste aurkari handienak etxean zeudelako, eta hori da, hor egon egin behar da. Momentu horiek aprobetxatu egin behar dira. Baina, ez dakit, nahi giroak azkenengo astean gaina enun ez da jarraitzen. Niri giroa lehenengo eta bigarren astea oso politak irututzen ezkidan, baina 3. Gu ere agian txirrindularitza denboraldi honen hasierarekin gogotsu gauden, ilusioarekin, gogoz txirrindularitza ikusteko, eta gero agian pixka desinflatzen joan gara. Hori giroa ere deskafeinatu xamarra, denak oso segidan, eta bai, pixkat jarraipena gutxitu egin dugu egia esan. Bai, ni beintza bai. Dena pixatzen du, Misterrak izan ezin, noski. Lanean hasten zara, astegunetan doka zeizu eta lanean zaude, eta ez dakazu denbora. Liga ere hasi da, eta asko pixatzen du nire gamintzat landismoak. Landak, ikuste dezunean landak turrain eta denboraldia bukatzen dura, beste ilusioatekin. Peio Bilbao jarraitzeko, baina Peio Bilbao etzi joan. Peio Bilbaoena
Baina ez zegoen ezertarako eta... Ez dakit nik, Merito asko maten zaio, baina... Turra egin da ero? Baina Mr. Zemaia zegoen, giro hortan. Bai, baina... Ez dakit. Peio Bilbaure ez da hemen... Eta hortxe oteare... Aizu, Peio Bilbaoek denak zeudenan eta giroak bere maiazunean, orain urte bete, 2 etapa irabazi zituen, Giroan. Bai, kontu neukita zetarte gutxi zegoen turretikan giroa. Peioren demoraldia aitzakirik gabekoa, nik uste. Bai, noski, eta erlojupeko irabazizun Espainiko txapelketa, baina esan nahi zuet, nik uste, aurreko urteko giroa hobea intzuela aurtengoa baino. Naiz eta aurten, 2. postuan denbora luze zegoen. Izan leike, bai. Aurten merkegoa zegoen. Garbi dago. Erlojupekotan ikusi da, mister. 3 erlojupeko izan dira eta ez du maila eman erlojupekotan, eta berez sekulako maila duz, Espainiako txapelketan. Mikel, Peio Bilbaoen maila ona da Espainiako nazionaletako kronon. Bai, baina beste herrialdetako kontra. Bai, baina ez du bere maila ematerik lortu, ez da gutxo girdik ere gironez. Egoatzen naiz, normalen ere aretiok izaten zianak, segundu asko kentzen ziela Peiori, baina naiz goatzen ze izen zian, baina espero zana baino beti okerxe biltze zan. Kronotan, eta mendin aguantatu zuen, eta noski, turreti zetorren da, horrek ere bere pixo izango zuen. Baina nik bere aurreko urteko giroa nahiago dut. Gehiago gustatu zaidan bintzat. Nik uste kriston giro egin dula, baina agian, hori, dena baino potoloago jarri duela jendea, dena baino politxago. Bai. Igual. Bai, nik uste. Baina alare, inungo meriturik kendu gabe gure Peiori. Bai, egia esan gaina, ze izan da, Uziko txirrindularia karrera gehien egiten dituna. Bai, 69 karrera egun. Gehitu dituela. Así que, ez da nola nahiko zifra. Gainera, kontun hartuta ze kalendarioa ze justu izan da. Bai. Abuztu bukaeratik hasi eta ia azarora bitarte sekulako gurran ibili zaigu. Eta Euskaldunak aipatuta eta landismoa Mikele aipatuen bezala, Mikel Landaren denboraldiari zer iritzi, mister? Ni inoizen ez izan Mikel Landaren defentsore sutsua. Baina aurten onartu beharko dezu, ez? Turrean onde Turroso nahi du. Bai, dudik gabe. Turrean asko ibili da. Bai. Gajoak besterik ez du egin, azkenean, ez dakit. Hori esan behar nuen, ez dakit. Ez dut ez izaion ontoreko bat, ez dakit, huelta bat korritzea, ez dakit. Ja, ez dakit, ni penatan gehatu, naiz. Denboraldi araronekin askokin dute. Baina, Mikel Landari ere oporregun asko izatea guztia ez da, eta igual agian horrexegatik da. Mister, zer esan nahi ez Mikel Landar alperxa marra dela? Edo negozio gizona. Mikel Landari... Luisa, mate fitxatzen eta igual horribilida. Aria mugitzen da. Telefono asutan eta txirrinda garajean, ez? Beste asko bezala. Bai. Ez, baina beti esan izan du da Mikel Landari gustatzen zaiola denboraldia bukatzen denean 3 hilabete txor lasai, hori inorek ezin diola kendu. Bai, izaten dira, ez? Txirrindulari mota beti bizikleta gainean egon behar dutenak, eta beste batzuk hori, bizikleta justukoa ibili, eta besteak beste, Carlos Sastre, ez? Freire, Oscar Freire, hori da. Oscar Freire bezala. El Carpintero. Bai, hemen ere grupetan ikusten da, Mikel Landaren estileko asko. Zugastik aztarna pixkat utzi duela. Zugastik aztarna utzi duela. Freireren bideura eta Carpintero eta... Bai. Ikusten ditu tarteka, bai. Bai, naizta zugastik pixkat inaguantable izan, ez? Bideo hortan ere bere jarrera etzegun kritikatu genuen, ze... Bai, 50 urterekin gu baino gazteago ematen du horrela hitz egin da, ez dakit noiz aldatu behar duen formaltasuna, badu garaia, heldutzeko horrek ere, baina erakutsiko diogu hori ere. Jo, ze elkarrizketa ona egiten ari ziren, ez dakit, Freire bintzat... Gustagarria. Beste gai batzuk sartuz, eta Freire oso pertsona interesgarria, oso. Bai, hoi da.
hori da jantzia, eta... Eta etzion zuku atera... Txirrindularitza pixka eta alde batera utzi, eta ari zen itzeiten bere gauzez, karpinteritza, eta... Baina hori, zugaztik ere buruan ez baitu beste zer? Hori da, eta azkenean, era, txusitu ez duen, nire ustez elkarrizketa. Ia misterraren pare du buruan, ziklismo honek ere. Eta, bueno... Misterra gaurten... Ez dakit, gero txirrinduan ez dakit horren beste ibiliden, baina... Kosta bertzai horren beste ibiltzea. Ikusi ditu, ikustea duen karrera guztiak, Gogoz hartu du, pandemia ostean. Eta, bueno, turraren ostean, izen nagusiak aipatu ditugu, sorpresak, decepzioak, eta gero munduko txapelketak etorri ziren. Alaphilippe, ahondia. Julian Alaphilippe, beste behin. Munduko txapelketa oso politia gontzen, bukaerako buelta hortan. Polemika ere izan zen. Izan zen, bai. Ez zuela errelebatu eta banerti lagundu. Egia. Bai, baina, bueno. Hor bakoitza bera behidatzen du, eta... Bai. Eta, bueno, munduko txapelketan, hori, Alaphilippe izen nagusi bezala, eta gero, klasika batzuk izan ziren tartean, baina nahiko jarraian etorri ziren, bai giroa, aipatu dugun giro deskafeinatu xamar hori, eta baita buelta ere. Hauen inguruan, hemen izenik azpimarratzeko, hemen decepziorik nagusitzeko, mister? Decepzioa giroan, Simon Yates, nire ustez. Baina, honek positibo ez altzuen eman, mister. Positibo, bai? Coronavirus, Honek coronavirusa eman zuen, Bueno, orduan decepzioa ez. Coronavirusa decepzioa. Ez que hori da, ze egontzan 3-4 egun karrera bukatzen, eta gero laugarren etapan eman zuen positibo. Eta orduan horregatik, justifikatu zuten bere errendimendu kaskarra, positiboagatik. Decepzioa ez tekizten izango nuken. Giroa bera agian, mailagatik. Arraro xamarra. Ez que fetxa horietan jarrita, bi buelta hundien tartean jarrita giro ere, demoraldi hasieran beti esaten, aurtengo giroak ez du ezer izango, eta hala izan zen, entzuen ezer izan. Eta gainera, koronavirusak gogorren jo zuen karrera bera izan zen. Bai, nik azpimarratuko nukeena izango zen, zenbat gazte ezagutarazi ez? Baina hori ere... Nibelarekin. Baina nivel hori maiakin bat datorre. Turreko maian jarri gazte horiek eta ez genituen horrela ikusiko, ez zait iruditzen bintzat. Mister, gazteak aipatuta bat etorriko zaizu zuri burura besteen gainetik? Jo Almeida. Nola ez da, horren beste puntu eman dizkizun Jo Almeida malarikatua, esango dugu Mikeleketanik. Ni Jo Almeida eske hartu nuen, tio. Hartu nuen da... Nik ere azken ordura arte hor nuen. Baina beste... Tropelako sasia ditu hauek. Bai, sasi jakintxo hauek. Ez hartzeko, eta azkenean, muixo pasatzen, beha kasoitagatik. Baina, Jo Almeida azkenean ezen ikusi bakarrik giroan. Aurretik ere, badenik iguen txirindulari txukuna kompletua zela. Bai, erakusten ari zen. Baina, aurtengo giroari begiratuta, lehenengo bostak ikusten baditugu, Kelderman agian kenduta, lehenengo bostak harrigarriak. Etorkizunuen turreko klasifikazioa. Bai, ala irudi, gero 6. postuan Fulsan, decepzioa horren bestekoa ez, honek urtero hause egiten dik, ez dik hiru asteko buelta hauetan ez du beste lasterketetan bezalako nivela ematen, eta honen atzetik marrazoa, honek ere aurten, Marrazoa. Hau ere berak agian. Misterra marrazo zalea, ba? Bai, oso. Baina haure agian Alejandro bezalaxe beraka. Defenda ezin azten aurtengo denboraldia Nibalirena. Bai, kaskar txamarra. Aurtengo ezin da defendatu nik ustete. Ja lehen gaurtean Italiako karrerak itera bakarrik joan zen eta giroa azpen begiz jota. Ez zuen lortu eta nik uste eta aurtengoa zela kale edo bale. Eta aurten ere zerreztu erakutsi giroan, da orduan nik uste jazta. Ja, bukatu dela. Bukatu da marrazoaren epea. Bai, baina gauza naturala. Azkenean bere... Bai, adin ere, Berak... Honek ere irazi barregoa. Beraz, zer... Hortan ere esan beharko litzakena da, Nibali dela oraindik ere duen edadearekin, Italian dagoen, esan dezakegu
buelta handiak konpetitzeko Alternatiba bakarra, bai. seguruena, alere. Bai, hori bai. Nibaliren merito baino gehiago igual Italiako arazo Beste izan liteke, demeritua, bai. Bai. Baina bai, arrazoi guztia. Azpimagarria, ze Italia beti izan da Bai, oso bai. herrialde txirrindulari zalea eta Bai, beti baina egon dira. eskalatzaileak hola asko ez ditu, orain behintzat. Bai, oraintxe bertan ez hori da. Gehiena hola mendian ibiliko dena Masnada izango da. Bai, Masnada, bai. Caruso, bera igual. Bai, baina Carusok ere 30 urte ditu, osea. Ja, bai, eske. Caruso gaina du alkoholiko arpegi bat ezin dela. Errelebo Arpegi falta bat esango gaina genuke juten da orduan. Betaurreko hori gabe eta akara eskuirta juten da eta ematen du... Gajoa. Turrean 10 egin zuen, Bai, hau top 10 seguru da. Baina, eske ez du errelebo inorrek ematen Italian Ez. mendian. Eta badituzte Fabio Aru mendiak. bere problema guztiekin. Fabio Aru ere... Aurten urtean non Gajoa. korrituko duen. Fabio Aruren aurpegiak ere... Honek pena pixka bat ematen du. Kotxatua. Baina honek, Bai. hau buruz ez da... Ez da ondo buruz, ez. Nahi, gaixoak pena ematen dit, eta honi ezer esatekorik ez. Eta, bueno. Lesio arraro hori ere pasazuen. Baina bere pasa, garaian bera zen agian Nibali Bai, ere. promesa... Bera zen, bai. Nibali eta geroko urrengoa. Ahi ez altzion kontadorri buelta kendu zion, ez? Dumolinik kendu zion. Hori da, Dumolini. Bai. Jode. Astan dantzegoen, Hori da, ez dira nola nahiko hitzek. Baina kontador zegoen behekin astanan uste dut urte hortan. Keba. Ez? Kontador iban ez, tinko fenola. Landarekin barkatu, Landa. Hori da, Landakin, bai, hori bai. Hori da, bai, kontador Saxon zegoen. Bai. Eta, bueno, Giro triste xamar honen ostean buelta izan genuen. Nik aurten bentsat buelta Giroaren gainetik jarriko nuke, gustora ikusi dut, gehiago jarraitu dut, izen handiago ere bazituen aurtengo bueltak, eta buelta benetan interesgarria izan da. Roglic izan genuen irabazle, Richard Carapaz bigarren postuan sailkaturik, azken etapetako polemika barne, eta Hugh Carthy bera hirugarren. Ez dakit, hau Giro baino interesgarriago joan zen ere ustez, eta ikusgarria azkeneko etapara arte. Nik uste dut hemen, pare bat etapa gehiago jarriz gero, garbi, Carapazik emango zuela. Bai. Ni Carapaz oso sendo ikusiet, bai turrean, eta karrera guztietan. Ni Carapazek inungo dudarik ez ziten baden. Bai egia, denboraldi hasieran beti oso kaskar hasten dela, baina bueno, horrez tio inorri ezer demostratu beharrik. Baina gero erakutsi behar duenean, azkenen turren kanpoa geratu zen, ez. Azkenean sartu turra zuen. bai egin zuen. Bai, Flumi eta hori kanpora geratu Ia mendiko irabazi zuen. Hori da, ze azkenean bere prestaketa zegoen Girora behiratzen jarrita, noski azkenean Flumi eta Thomas ez zituzten taldean sartu, eta azken orduko batean Carapaz sartu zuten, da ikusi zen hasieran prestaketa etzela behar bezalakoa izan, baina gero azken asteetan sekulako maila erakutsi zuen. Bai. Sekulakoa. Nola Gero irazuten eskapadan etapak sarturik, Kiatoski eta berak, eta ikeragarria. Eta gora gazetorren, eta bueltara iritsi zen indartxu, eta Roglic'i hirugarrenez... Bai, eta egia netzako esan bai. bueltako txirrindularik indartxuena, eta buelta irabazi beharko lukena. Eske, Roglicek azkenean buelta bonifikazioa esker irabazi du. Eta Movistar lanari esker, mister. Bai, hori azpimarratzekoa, eta oraindik ez dut ulertzen. Ulertu daiteke ez, Carapaz atera zen moduan aterata, Movistarrek barruan izango zuen arrori, eta nola bai Carapaz izurratzeko edo gogo hori, orduan ulertzea dago. Baina, bueno, bai, triste xamarra. Gero garestia ateratzen. Ez zagit, sekulako itxura txarra uzten dute, gero gainera hori egin ostean, atera behar dute Eusebio Carapazekin bideoa grabate eta hori pentsara ateratzen, eta beti horrela ibili, baina ez aldezue. Triste xamarra. Bi aldiz pentsatzen hori egin aurretik, pentsazazu eta bueno, norbera beraletik joan da, ez zenukete hori dena pasa beharko. Bai, nola baita ematen du, tonto xamarra, akzioak egiten dituztela, eta gero pentsatu zer dakarren horrek, eta reakzionatu ez.
ume modura jokatzen dute, behintzat egiten dituzte gauzak, umekin lituzketenak. Bai. Ze ez da lehenengoa. Bitan pentsatu gabe. Eta hori esan da, Roglic'i Baina, ia hirugarrenez gauza era pasa zaio. Hirugarren astea Bai, etorri, indarrak Roglic'i hirugarren astea, luze egiten zaio. bai. Eta ja ez da kasualitatea nik uste hirugarren ez pasa zaio, hontan irabaztea Bai, lortu bai, du, nola edo ala behintzat, baino turrean bertan azkeneko kronoan kaskoa kalimero bezala zuela ematen zuen pena gajoak, nahi bentzak kriston penaten zidan. Bai. Gainera, ez da, nik uset gaina urrengo urtean eta hola, ea Jumbo Ismak turrera ematen duen Roglic ze, ustet erlojupeko bakarra egongo dela, eta... Eta bestela nor? Badauzka. Tom, dimulan? Honen gainetik? Uranek aurten ez du erakutsi, baino... Hori ba. Ez da git. Sepkus. Ojo, bai, hori izan behar nuen, kontuz Sepkusekin orain. Bai. Igual ez dugu ikusten lider garbi bat bezala, ze ez da inoiz horrela aritu, baino mendian maila bat duela soberan erakutsi du. Hori bai. Eta gaztea. ez dakit. Hiru asteko presioa aguantatzea ere beste kontu bat izango da, baina bai, honek hanka behintzat baditu. Durango kit. Hoi da, Durango arra. Bai. Eta ez dakit. Areskatu xamarra igual, bai. lider bat Baina, baino gehiago emango dituzte, pentsatzen dut, eta Talde Sepkus... batek gazteen alde apustu egin behar badu, orain da, esan nahi zut. Pogačarrek, Bernalek irabazi dute turra, ez dakit, alde horretarik ez dago orain beldur gehiegirik. Garai batean igual, pentsatzea Sepkus lidertzat ematea, Txirrindulari gazteak orain oso prestatuta egisten dira profesionalismora. Bai. Hori asko nabaritzen da. Gero urte luze zigarotzea, irautea oso zaileten zaila askori, ez? Bai. Ikusi besterik ez dago Nairo eta hauek. Igual piko de forma gaina lehenago Nairo ez da. lortzen dute. Igual... Nairo gainera Movistarreko gestioak ez da nola izango dire, baina... Nik Nairoren kasua eta beste erabatekoa bezala hartuko nuke, ze hauek, Kolonbiatik datoz, alturan bizitzetik, eta bai, kapazitate gehiago dute berez, baino ez dakit bizitzan zehar ere alturan egote horrek gehiago kastigatuko zaituela pentsatu nahi dut, eta gero maila hori mantentzea gehiago kosta. Pogačar eta hauen kasua ez dakit desberdinagoa ikusten dut. Pogačarrek gertatzen da, bere ekipoa urrengo urteako nola erreforzatuko den edo, aurten zen, aspirante bat, ez zeukan ekipo hona, baina urrengo urten nik uste talde desente hobea beharko dura. De la Cruz ere hor da, aurten bueltan 7. egina. Eta Maika ere fitxatu dute. Izen batzuk baditu, Matxinekor mangapean, Sergio Luis Henao, ez da talde top bat, baino. Formolo era. Ulisi ere aurten sekulako maia erakutsi. Ulisi. Kristof berak ere maiotoria lortu. Bai. Bere urteekin. Gure koadriako txominek bakarrik espero zuena. Are bakarrik hartu zuen tropelan. Ura bakarrik ezagutzen zuelako. Agian. Eta Uzet oso maia ona mandula, Mireitzek. Bai, eta... Ez dut esaten maia txarra emandunik, baina mendiako eta igual txirindulari pare bat gehiago... Noski, urrengo urten ja ez dala sorpresa izango Pogačar eta beharko dula zerbait igual irabazteko. Nik uste. Urten oso erraz junda, oso komodo junda, Jumboren trenoan sartuta, baina urrengo urtean igual gauzak aldatuko dira. Jumboko lidera ematezen batzutan. Bai, ala ematezen. Slovenia errate igual, nastu ingo ziren. Eta, buelta ipatu ostean, ja denboraldia hor bukatu zitzaigun, eta pixka bat saioarekin bukatze aldera, denboraldiko izena, denboraldiko nolabait porrota edo frakasoa esango genukena, eta denboraldiko taldea izendatuko nituzkenik. Mister, ze iritzi, ze txirrindulari jartzen duzu besteen gainetik aurtengoan? Nik dudak dazkat, baina jarriko nuke Pogačar turra irabazi duelako, duen edadearekin. Gero, talderik... Taldetan sartu aurretik, Mikel, zuk izen bat?
nik izena bat esatekotan, eske Arnaud de Mar esango nuke. Bai. Edo Ara. Arnaud de Marek sekulako maila erakutsi du, Eta askotan, Aipatu ez azpimarratzen dugun ditugu Arnaud de Mar. Lehen buelta handiak irabazten dituztenak eta horrela, baina Arnaud de Marek 14 etapa irabazi ditu, eta hau turrera ez dute eman gajoa, baina honek turrean parte hartu ezkero. Bai, argi honekin. Honek... Sendoena bera ikusiet. Baina, bat esataren Arnaud de Mar. Ados, nik nere aldetik, pixka polemika zabaltze aldera, edo denak berdina ez esatearren, Roglic bera agian. Roglicek turrean bigarren postua lortu du, bueltan aurrena, eta egia da, azken etapa horiek itxusitu egin dutela nolabait bere denboraldia, ematen duelako maila justu xamarrez irabazi duela buelta, edo ez dela irabazle justua, eta turrean karagarrizko txakalaldia izan da, azkenean galdu egin zuela, baina honen denboraldia guztiz aipatzekoaz, gero klasika bat ere irabazi zion Alaphilippi metako linean, justu, eta honen denboraldia naiz eta hori itzal horiekin azpimarratzekoan ikuste. Bai, nik ere Roglicen denboraldia itzakeri gabeko dela esango nuke. Pena, azkenengo etapan horrela turra galdu izana, baina bestela ustiko rankinan ere ustez bera geratu dela aurrena. Bai, bera lehenengo. Kontrarik egiterik gabe. Eta txirrindulari decepzio bezala, mister? Zein jarriko nuke? Decepzio bezala? Hankasarte bezala? Eskenik aldi beren... Txamponaren beste aldea. Turrekoan gatik. Nor, barkatu? Roglic bera? Roglic jarriko nola turrekoan gatik. Interesgarria bai. Eske nahi turrekoa... Kostako zaitaztea. Bai, aurtengoan Roglicek bi aurpegiak utzi dizkigu, ez? Alde batetik hori denboraldi ona egin duela esatea dago, baina izan dituen akatsak edo maila falta hori ere oso nabarian geratu da. Bai. Nik hemen aipatzeko, esango nuke, ni nire txirrindularia gehiena decepzionatu diana, asko izan direla aurten, asko, ez dute bere maila lortu, eta bat izan daiteke Nibali bera. Baina, hemen gure aurkezle den Anderri asko gustatzen txirrindulari bat aipatu nahiko nuke. Geraint Thomas. Ara, bestea, espero nuen? Ez dakit, turra irabazi zuenetik ez du ezer erakutsi, ezer ere ez bihurtetan, eta ez dakit banik. Aurten... Bera, etorri da. Turrera baina girotik ere eroriko batengatik joan zen. Bai, hori bai, erorikoa, baina beti erorikotan dabil. Eta gainera aurretzikan, turrea ezin izan zen joan, berak maila ez zuelako lortu. Bai. 6 puntu ez zuelako lortu, eta horrez da gaitzakiari. Bai, denboraldi kaskarra. Horrez da gaitzakiari. Wigginsekin festara joateak hori du. Bai, hau nire festare asko gustatzen zaio, Bai, ingeles hosti jaue. Beti ikusten dugu 6-7 kilo hartuta, eta off-season eta lako gauza, baina... Hau eta Wiggins kontatzen direnean isostarrak utzi eta whiskiari emango jote. Bai, whiskies. Nik izen bat aipatze aldera, eta uste nuen Mikelek aipatuko zuela, bi izen hauen gainetik, behar bada, Thibaut Pinot bera. Nik bere garaian... Thibaut Pinot damaki 3 urte decepzio izaten. Bai, normala bihurtu da, baina aurtengoan tropelan kiniela egitekerako garaian, Pinot ez dakitzen bagarren taldean zegoen, 2 edo 3garrenean, eta nik esaten nuen. Pinot zer aridek hemen, Pinot favorito nagusitzat bezala hartzen duen besteen pare, turrera zijoan, bere helburu nagusia zen, beste urte batez, eta ondo ikusten nuen, izen fidagarri bezala, eta honek egin duen hankazuloa aurten, lehengo urtean bezalaxe, ikaragarria izan da. Ikaragarrizko zuloa nire ustez. Bai, baina frantsesak ere, txirrindulari frantsesek turrean duten presioa, direnean generaleako joaten direnak, sekulakoa da. Hori bai. Aguantatzea. Hori bai, baina ez dakit. Thibaut Pinotena benetan harrigarria eta esperoen nuena bintzat. Bai, nik ere nuen espero, Lehengo urtean gaina eman zen
maiakin, sekulako maia eman zuen, turmaletean eta, kera Baina da, arrezko izan zen. txirrindulari bat gauza bategatik edo besteagatik. Bai, Bai, baina, bueno, lehengo... izan, baina beti zerbait gertatzen zaio. Azken porte bezala, kasua... aurten ez zaio zerketatu, baina... Bai, bakigu, Tibot Pinotek beti mamua duela buelta. Pinot beti Pinot. Gauz, bai, hori da gure lehenengo saioan izena. Arrakasta handia izan zen saioa. Bai, baina ez dakit, esan nahi. Urte hartan lesio bategatik izan zen, eta denok aurten espero denun zerbait Pinotegatik, zerbait gehiago. Ez da kasualidad, tropelako eguneko 89 Pinot aukeratzea turrean. Eta nik gehiago esan, nik bueltako kineran aukeratu genuen. Horregatik hortara nindoan. Beti dago esperantza hori. Tio Pinotenga, baina... Kreditu asko aldu dela. Bai, bukatu zaio. Berak esan zuen, ja ez duela sailkapen orokorrik lehiatuko buelta handietan. Pastela jaten taldean. Nik lehen urtean hori esango nuke, sekulako maia eman zuen lehen urtean, baina eska aurten godu ezertarako ez da egon, Buelta politia egin du, Bai, bueltan aritu da pixkat. 8. postuan eta etapan kabakarrarekin irabazi zuen. Pinotek utzi zion turrean sekulako aukera eta zuen batere aprobetxatu. Usteet gaixo ibiltzala, turren, Bai, halakoren bat izango zuen, Hau ere gaztea orain. Nik godu asko gustatzen. Eta, bueno, taldeetara joz, talde bat aukeratu behar bazenute. Esan liteke taldea oduenena eta txerrena? Bai, arazori gabe. Nire ustez, dudak edukita Jumbo eta Dekeuniken artean, nik Dekeunik aukeratuko nuke, eta decepzio moduan nola ez Movistar. Beste behin, Movistar. Bai. Mikel, zuraldetik? Nik... Ez dakit zaila da, Nik uste Jumbo ismartuko dutela talde bezala. Erakutsi nagusitasuna naiz eta turra irabazten ez bukatu, sekulako eritu zeiten, turrean bertan. Talde bezala gauzak bikain egin zituzen, nik uste hobeto egiterik etzegoela. Azkenean erremate hori ez jartzea, pixkat Raulitzen direktorearen jarrerak izan zen. Bai, hori ere izan zen pixkat, zer esan amantzuena. Baino, eta hortaz aparte, gero buelta bera ere irabazi dute, bana arte klasikak, ez da, nik uste talderi kompletona. All around team. Eta Ineos, Jumbo, bai, Jumbo, Ineos, gudu horiek ere, Paris-Nizan eta egon zirenak, irabazi zituen. Paris-Niza ez barkatu. Tirreno izan zen. Tirreno edo Dofine hori beti nazten ditut. Dofinen hor erakutsi zuen Jumbo Isma horten gehiago zela eta bai, nik Jumbo Isma azpimarratuko nuke. Nik, Mikelekin guztiz ados, talderik onena bezala Jumbo jarriko nuke, eta aipamena behintzat merezi duten bi talde behintzat esan nahiko nituzke. Alde batetik Emirates, inork espero gabe edo, kandidato nagusia bentsatetzen Emiratesek turra eraman baitu, eta denboraldi oso ona osatu, eta bestalde horixe Sunwebek atera ditu izen batzuk, dela nada esaten den bezala, inork ezagutzen ez zituenak, eta ze denboraldia. Nik uste nuen jirtsi karrera bat ona egin diek, eta urrungoan, bera etorriko dek, eta karrera, hor goian ikusi dugu beraz. Eta korritzeko moduare oso ona. Bai, oso... Taktika oso onak. Eta karrera lasterketari nola bait, espektakuloa jartzen zioten ez, erasoa jo, ez baitute sprinter garbirik, eta beti kilometro batzuen faltan erasoa jo, eskapadetan sartu, eta benetan aipatzeko denboraldia presupuestoz ere ez dira beste taldeak bezain indartsuak. Gainera txirrindulari gazteei aukera ematen diren taldetakoa da. Oso txirrindulari gazteak. Eta oso demoraldi interesgarria, bai. Eta errepaso hau egin ostean, ez dakit zeo zer geratzen zaizuen gehitzeko saio hontara? Nik uste ja bintzat txirrindularitzako gaiak denak ikutu ditula. Nik gainera bukaerakoa ez gehiagi jarraitu, buelta eta hauek, eta
Isiltzea Eta hobe. ia, bai, isiltzea hobe. Askasartu horretik. Bai. Eta hortaz ni txirrindularitza gaurkoz bukatutzat emango nuke. Mister, zer edutu gaurko saioa, gustora esandakoarekin, egindako lanarekin, debutarekin. Bai. Gustua sentitu naiz, eta, bueno. Ekarri Uste- beharko du misterra gehiotan, Bai. Beste gai batzuk Zer jorratzera, esan. eta... Hau debuta izan da, eta espero azkenekoa ez izatea, beraz, esandakoa. Baina, mister, hemendik aurrera txirrindularitzarik ez dut uste izango dugunik, denbora luzez bintzat, Bueno, beste gai batzutan ere sakondu notiziak beharko eta dugu, dauden eta fitxakek eta nik esango izkizuen, negozio. Ez, baina ontaz gai esan nahi dut beste kirolen bat, edo beste gairen bat, negozio misterra- munduan sartuta zabiltza. Nahi zen betzera, bai. Misterra gu nola bezala zen, polifazetiko baita, ez? Bai, freelancer munduan ere muturra sartuta zer esan izango duzu. Ja hanka indanabile hortik, Ah, bai, Ba, ez esan. guain, Bueno, beste zuk amu hautzi toki eta... baten aukera bilatuta, eta... Hori. Ara, hortaz zen konturatu ni aurretik. Bueno, amu hautzi dezu. Amua botata utziko dugu jarraitzaientzako urrungo podcastera ere sartu ahal izateko. Hori, hori, Vale. Beraz, horixe esandakoa, gaurkoan errepasoa eman diogu, txirrindularitzako denboraldiari errepaso sakona, ordubeteko saioa azkenean, misterra, gonbidatu berezi bezala, bere debuta, eta espero dugu zuei ere gustatu izana, misterra ekarri izatea. Mikeli berriz ere eskerrak eman, misterrari ere bai, beste asteburu batez hemen izateagatik eta debutagatik. Eskerrik asko. Eta nire partetik, behintzat, beste zerrez. Eta horixe, Ondo horiek, ondo segi, urrungo astean ere hemen izango dituzue, beste 10.000 gai edo jakintzazue zeri buruz hitz egiteko asmotan, eta espero dugu zuek ere, pantailaren beste aldean hortxe izatea. Beraz, mila esker eta urrungo astera arte. Izan...